Getxon hemen Iturribarrin berriro ere babes publikoko etxe bizitzak jartzen ditugu gure gazteriarentzat, eta dakizuenez guretzat oso garrantzitsua da Getxoko gazteak beraien herrian beraien bizi proiektua egin dezaten aukerak eskaintzea, eta baita Getxo utzi behar izan zuten gazteak berriz ere beraien herrira etorri daitezen aukera izatea. Horretarako, etxe bizitza irisgarriak, ekonomikoki ere eskaintzen ari gara, jende gaztea batez ere emantzipatu ahal izateko. Esfortzu berezia egiten ari gera, eta horren islada dira inbertitu ditugun 9,6 milioi horiek, horietatik 2,4 milioi Europar Batasuneko Next Generation dirulaguntzetatik datoz, eta hori ere azpimarragarria da. Horrek esan nahi du Euskadik ahalik eta probetxu handien ateratzen saiatu dela funts horiek aprobetxatu eta etxe bizitza berriak egiteko. Eta, esan nahi dut, beti bezala udalarekin izan dugun elkarlana ondo funtzionatzu duela, eta gustatuko litzaigukela etorkizunean ere Getxon ez ezik Bizkaia guztian eta Euskadi guztian udalerriekin akordioetara iristen jarraitzea etxe bizitza gehiago egin ahal izateko. Azkenik esango nuke aste hau etxe bizitzaren politikarako aste importantea izango dela. Gaur indartsu hasi gera 58 etxe bizitza hauek aurkeztuz, baino bihar bertan Eusko Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluak aprobatu egingo du gure etxe bizitzaren plan direktiboa, plan zuzentzailea.